entzun dena, orain hasten da Euskararen eguna. Geroxeago, haitz erraldoi batean, etzan egin zen, eguzkia hartzeko asmotan. Arrankamos batzu da hemen. Norbetek ari izango dira? Norri bitiko da hemen. Gero, horretik gabe. Zaz! Periko prakamotza horiekin garbitu zuen ipurdia. Bere, moldaketa txure egin, eta prakamotzak sasietara bota ondoren, bere haitz izugarri goxo horretara itzuli zen. Eta igurtzi, arrasto txikiena ere, utzi gabe. Igurtzi, bukatzen duzunean, lehortzen jarri. Eta nire begibistatik alde egin, ez da gertu ere. Vamos a agarrar el misterio. Yo. Hori? Zer, non zabiltza? Zer? Thank you.
izen handiko familia ohoretsu batetako semea zen. Beti zuzen jokatzen zuen familia horietako batekoa. Gauzak garbi eta txukun izaten zituzten beti. Momentua iritsita, bazekiten postu garrantzitsuren bat betetzera iritsiko zela Felipe. Zuzen eguzki nahi da? Felipe, geldik, eguzki nahi da? Burua, galtzen du maiz, herriko kaletan, sarritan, galdu izan nahi. Felipek, ordea, bere familia garrantzirik gabeko gauzez arduratzen zela usten zuen. Ni nahi da jolastu. Ni nahi da ondo pasar. Zuk egon bardazuna da, tente. Eguzki behi da. Nortu gehan adierazteko. Gu, eta familia, dotoren abea da. Intxoiekin, segura zarriko jura. Felipe, norbait ezagutu zuen. Ausarta zen, indartsua, oso indartsua. Eta Felipe eta bera oso lagunak egin ziren, baina oso asko jolasten zuten elkarrekin. Eta oso ondo pasa, baina egun batean lurrikara bat gertatu zen jolasten ari ziren bitartean. Bere arantzekin laguna ziztatu zuen, nahi gabe. Alferrik, inork ez zuen ez besarkatu, ez laztandu. Ezer, inork ez zuen bera kontsolatzeko inongo hitz goxorik izan. Orduan, Felipe, familia berri baten bila hasi zen. Bere maleta hartu eta kalean beste familia baten bila hasi zen. Baina zaila zen, inork ez zion lekurik egiten bere etxean. Kalean aurkitzen zuen edonori begiradatxo bat botatzen zion. Eta ni bakarrik biziko nahi. Ez dut inor behar. Horrela.
beti kazola bat arrastaka darama bere atzetik. Horren batean, kazola bere inguruan erori zen. Ez dakigu ondo zergatik. Orduz geroztik, Maritxu desberdina da. Askotan, inguruko pertsonek atzean arrastaka daraman kazola besterik ez dute ikusten. Biraoak ere botatzen ditu. Eta batzuetan ingurukoak jo egiten ditu. Eta denbora luzez geratzen da horrela. Denbora pasala, jendeak ahaztu egiten du. Horietako batekin topo egitea.